Bidaiaren esanahia da erronka, esperientzia eta batez ere ikasteko aukera. Bidaiatzeak niretzat suposatzen du ezinbesteko gauza bat, gure maila hobetu nahi balin badugu oso argi daukagu, nazioarteko txapelketetan parte hartu behar degula, bai ala bai. Gauza positibo asko ditu, baina badaude beste batzuk ere gogor samarrak direnak. Genekien zaila izango zala, Joko Olimpikoetan egoteak ametsa suposatzen zuen. Niri gustatuko litzaidake Milanera ez bagea iristen jakitea gure hoberena eman dugula. Eta oraindikan hoberena ez da iritsi. Borroka da segurenik gure lema, hori egitea posible bada, orduan zergatik ez dugu lortuko eta zergatik ez gea hortan saiatuko. Estapenak izan ziren oso gogorrak, ez genukan ideiarik. Eskerrak gure aurretik egondako familia bat gelditu zen, beraiek zekiten guztia irakasteko, baina zan nahiko kaotikoa. Ez dut uste nik Mikel erakarri nunik, ez? Berak ikusten zuen, asteburutan eta kanpoan egola, ordu asko eskaintzen izkiola kurlinari, hasieran ez zitzaion bat ere erakargarria egiten, baina gero pizkanaka juntzan engantzatzen. 3 urte behar izan ditun pixkat ikusteko kurlina kirol interesgarria zala bai alde batetikan praktikatzeko eta gero beste alde batetikan berarekin ere aktibitateak egiteko. Eta bosteko urtarrien hasi balin baginen, ekainean gure Espainiako lehenengo txapelketan parte hartu genuen, eta gure arrakastan ikuset handiena izan zen emakumezkoen taldean, lehenengo aldiz Espainiako txapelketa irabazi genunean, 2011an, pentsa. Urte behar izan genitun. Niretzat 2 momentu egon dira, bata izan zen 2018an munduko mixto txapelketan zilarrezko domina lortu genuenean. Benetan hor gure helburuak eta batez ere gure ametsak gainditu genituen. Domina honek pentsatzen dugu balioko digula baitari hori, goi mailako kirolariaren agiria lortzeko. Pistari gabe lortu duguna lortzeko gai balin bagea, pentsa ez, pista batekin. Ez que nazioarterekin askotan konparaketan negatiboak egin ditzazkegu. Pistarik ez dut, ezin dut entrenatu nire arerioak egiten duten moduan. Bueno, nik ikusten dut hori, abantaia asko hartu digutela. Orduan gu aigea hobetzen, baina gure aurkariak ere bai. Orduan kosta egiten da orain, gure aurretik hasitako hoiek harrapatzea. Jaka guretzako izan da aukera bat. Izotz espezifikorik gabe ondo aritzeko aukerak edo zero zian. Pista dedikatu gertuena Suizan zegon eta horretarako hegaldi bat hartu behar genuen eta izan da zeruan eguzki izpi importante bat. Horri gabe ezin izko izango litzateke. Usten ditudanean oreinak nola ez jakan ikusten dut behaiek ez dutela pentsaten eta bakarrikan egiten dute egin beharrekoa, behaien bizitza oso reaktiboa da, ezta? Eta bai oian eta nire kasuan, batez ere nire kasuan oso proaktiboa naiz, segurenik preolimpikoan eta azkenengo denboraldian gauzak gehiegi pentsatu ditut eta hori niretzat ez da bat ere lagungarria izan. Egin behar den gauza bakarra da jokatu, disfrutatu eta ez gehiegi pentsatu.
Bai, egia esan, azken preolimpiko hori begira, beste modu batera imaginatzen genuen. Sasoi honean jungo ginela eta gauzak ondo egiteko prest egongo ginela eta azkenean ez espero genuna, baina askoz ere gogorragoa izan da. Наверняка интересует Анну и Алексея то, что происходит. Не давали этот камень, и это получится в Испании. Этот бросок еще 2, и это означает, что счет становится 9-2, ну и в пользу команды России вращается в современных реалиях, при современных... Hau ez da momentua gauzak alde batera usteko, baizik eta borrokatzen jarraitzeko. Eta orduan ez da inoiz porrota iritsiko. Preolimpikoaren kolpea eta gero orain 0-tik hasten gea, eta beti kolpe baten ondoren, beti jarraitzen dugu gogor. Bi 2018an, 2019an, olatuan sartu ginen, aurrera begira nahi dudan gauza bakarra da berriro sentsazio hori ere sentitzea. Momentu txar bat da, eta orain berriro zapatilla jarri, eta egin dugun guztia berriro errepikatu. Hombre, batez ere abiadurak, ezta? Azkeneko txapelketan abiadurak igual agian izan dira hobeto bar genituen gauzarik importantena, osake abiadurak eta gero batez ere komunikazioa, jakin non gauden, zer egin behar dan. Oraindik ez dugu esperantza hori galtzen, ze badakigu maila ona daukagula, eta oraindik gaude zai, ea noiz etorriko dan gure momentua berriz, zen ikuste gertu dagola, eta, bueno, bai, gai garela gauzak hobeto egiteko. Helburua Espainiako txapelketak dira, txapelketa horiek ematen dutelako giltza gero Europa mailan edo mundu mailan aritzeko, nazioarteko selekzio bezala. Hasi ginean ez geneukan ia inungo aukerarik mundu mailan aritzeko eta pixkanaka dordoka txikiak bezala lortu genituen gure helburu guztiak. Goi mailan eta azkenengo fasetara iristen zarenean pauso horiek askoz mantsoagoak dira eta asko kostatu zaigu eta asko kostatuko zaigu pixkanaka hobetzea. Baina azkenean borroka da segurenik gure lema eta badakigu beti borrokan ibili beharko gehala. Joko olimpikoetan egoteak ametsa suposatzen zuen. Genekien hori izugarri zaila izango zala, ikusita hori bakarrik 10 taldek hartuko dutela parte, gure aurretik izugarrizko potentzia pila dudelako. Joko olimpikoen helburua ez danean iristen, esan behar dezuna da, gutxienez lan guzti hau egin dut, saiakera hori egin dut, oso gutxi iristen dira joko olimpikotara, eta hori ez du esan nahi nire lana gaizki egin dudanik. Berriro, orinak izan behar gea, eta askotan gehiegi pentsatzea eta gauzak edo marka jartzea hemendikan 4 urtetara edozein gauza gertatu daiteke. Dakidana da, hor ametsa hori beti horrengo dela. Benetan amets bat baino gehiago da. Kirolariak gara, horien eta ni betirako izango gea kirolariak. Niri gustatuko litzaidake gutxienez, Milanera ez bagea iristen, jakitea gure hoberena eman dugula. Eta oraindikan gure hoberena ez da iritsi. Norbaitek iritsi dala esaten badu, fijo apostu egiten dut konfundituko dela. Gure puntu hoberena iristear dago, baina horretarako lan egin behar dugu, eta batez ere gehiegi ez pentsatu iritsiko da.